Bueno, arratsaldeon. Bueno, bakizue ze gaik ekarri gaitun agerraldi hau egitera. Bueno, komunikabideetan atera da, eta jakinekoa izan da, ba, Zestoako alkateari ogasunak, haziendak, soldata enbargatu izana, eta hain zuzen ere, EH Bildutik informazio guzti hori ba, egiaztatu dugu, hala izan da, eta kontu hau mai gainean edukita, ba, gure balorazio bat egin nahi genuke. Informazio guztiaren esan duten bezala egiaztatua dago eta ondorioz gure iritziz behintzat kontutan hartuta ohasunarekin daukan zorraren jatorria zein den, hau da garbi da, bere jarduera pribatuan haziendarekin izandako irregularitate edo iruzur fiskala dagoela oinarrian eta gure ustez oso larria da bere jarduera pribatuan ogasun publikoari iruzurra egin dion pertsona batek ardura publikoak edukitzea. Esan nahi dut, hau demokrazia serioetan berehalako dimisioa izango litzake. Inoren erantzukizun da inoren kontu hartzen zain egon gabe. Hori esan da, esan behar dugu, guk gure ustez, noski ba, azalpenak oraindik ofizialki ez zaizkigu eman, esan behar dugu ere, maila batean kontuen inguruan gai guzti hau eskutuan pasatzeko tentaldi bat ere sumatu dugula, eta zentzu hortan, ba, azalpenak eskatuko ditugu, baina malata guztiz ere esan behar dugu, lehen esan egiten bezala, egiaztatuta daukagun guztia mai gainean edukita, guk behintzat nahikoa arrazoi ikusten ditugula Zestoako alkatearen berehalako dimisioa eskatzeko. Hortik esan baita ere guk ez dugula alkatetzarik eskatzen, guk ez daukagu botere goserik, oposizioan gaude, hauteskundeak izan zian, bere garaian emaitzak, bueno, badakigu, zirkunstantzia berezi batzuetan izan ziela hauteskundeak, baina emaitzak onartu genitun, eta guk eskatzen dugun bakarra da, batetik, udalak sinesgarritasunik izan dezan, bestetik udalak irudi ona izan dezan, eta bestetik noski herritarrei sortzaien errespetuagatik, ezinbestean Eusko Alderdi Jeltzaleari eskatzen dieguna da neurriak hartzeko. Eta gure ustez, neurri horiek alkatearen ordezkatzean oinarritu beharko lirateke. Orduan, eta horrekin esan nahi deguna da ere, badakigu momentu honetan ogasunarekin negoziaketa prozesu bat dagola, udalak daukan enbargua altxatzeko, baina gure ustetan behintzat, enbargu hori altxatzen baldin bada ere, kao, zorrak hor dirau, noski, baina esan behar dugu ere, zor hori ez dakit noiz kitatzen baldin bada ere, kaltea egina dagola. Hain zuzen ere, zor horren jatorria iruzur fiskalean dagoelago. Beraz, esan eduguna da, neurri batzuk hartu beharrak daudela, udaletxean, eta hain zuzen ere, iruditzen zaigu, batetik herritarren ohorea, herritarrei sortzen errespetua, eta bestetik alkate batek bere herritarrak era duin batean ordezkatzeko izan beharko lukeen ahalmena ez direla preskribitzen. Eta ondorioz, guk EH Bildu bezala alkateren dimisioa eskatzen dugu. Amaitzeko esan, arduraz jokatzeko prest gaudela, eta Eusko Alderdi Jeltzaleak arazo hau kudeatzeko orduan zailtasunik balu, gu prest gaudela, EH Bilduren bost zinegotzien bostkak hor daudela eta prest gaudela arduraz jokatzeko, eta honek eskatzen duen irtenbide bat, irtenbide duin baten alde eskuzabal izateko.